Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko hemen izateagatik. Irakurriko dugu testo bat euskaraz eta gazteleraz. Bale. Bueno, batez be, etortzeagatik guztiei izan duan, bai, bueno, batez be, ba, langileei etorri direnak eta baita gazteei ere. Eh? Bueno, izan ere, beste behin ere, pentsio publiko duin eta nahikoen aldeko manifestazioa egin genuen gure eskualdean. Beste batzuetan ere egin izan dugu, baina beti ditugu arrazoi on eta sendoak hori egiteko. Pentsiodunen mugimendua hasi zenetik, datorren urtarrilean, duela 7 urte aldaketa positibo batzuek lortu ditugu. Una vez más, nos manifestamos en nuestra comarca en defensa de unas pensiones públicas, dignas y suficientes. Lo hemos realizado otras veces, pero siempre tenemos buenas y poderosas razones para hacerlo. Desde que el movimiento de pensionistas comenzó, el próximo enero hará 7 años, algunos cambios positivos hemos conseguido. Bat, urteko errebalizazioa kapiaren aldaketarekin alderatuta egin da, eta ez Rajoy eta Báñez gobernuaren 0,25 italarekin alderatuta. Bi, iraunkortasun faktorea etorkizuneko pentsiodunen hasiera esleipenak gopiarik gabe murrizten zituena ez da jada entzuten. Hiru, zertxobait hobetu dira alarguntza, pentsioak eta kotizaziopeko eta kotizazio gabeko gutxieneko pentsioak. Lau, soldata altuenek gizarte segurantzan kotizazio handiagoa izatea lortu da. Bost, eta pentsioen itxurapeko berriro ere soberarekin txiki bat izatea eta abar. La revalorización anual se hace en relación con la variación del IPC y no con el infame 0,25% del gobierno Rajoy Báñez, del llamado factor de sostenibilidad que rebajaba sin piedad las asignaciones iniciales de los futuros pensionistas, ya no se oye hablar. Se han mejorado algo las pensiones de viudedad y las mínimas contributivas y no contributivas. Se ha logrado que los salarios más altos tengan una mayor cotización a la seguridad social y que la hucha de las pensiones vuelva a tener un pequeño remanente, etcétera. Garaipen horiek ordea osatu gabeak dira eta etengabe berrikusi behar dira. Ez dugu galdutako erosketa botere guztia berreskuratu. Minimoak ez dira nahikoak eta 1080 euroko oso urrun daude. Gero, genero arrakala onartezina da oraindik. Damoklesen ezpatak egunero mehatxatzen gaitu. Komunikabideei begiratuta bat ematearekin soilik ikus dezakegun bezala. Jasanezina da deritzonak gure etsai guztien ahotan jarraitzen du. Txandakako gobernuak legez onartutako kontuen auditorioa egitea uko egiten dion bitartean eta jarrai genezake, noski. Estas victorias son, sin embargo, incompletas, sujetas a permanente revisión. No hemos recuperado todo el poder de compra perdido, las mínimas siguen siendo palmariamente insuficientes y muy lejos de los 1.080 euros reclamados. La brecha de género sigue siendo inaceptable, la espada de Damocles de la privatización del sistema público sigue amenazándonos cada día, como podemos comprobar simplemente con echar un vistazo a los medios de comunicación. La llamada insostenibilidad sigue estando en boca de todos nuestros enemigos, mientras el gobierno de turno se niega a hacer la auditoría de las cuentas aprobada legalmente y podríamos seguir, claro. Baina ikasi dugun zerbait dago. Gure mehatxua konkistatu eta amaitzeko falta dena posible da. Nahikoa da baldintza bat betetzea, mobilizazio bateratu eta irmoa. Eta badakigu nola gauzatu. Frogatu dugu. Lagundu behar dugu gaur hemen ez dauden beste batzuek uler dezaten. Inor ez da damutuko hori egiteagatik, eta denok pozago egongo gara. Hitz egitea, azaltzea, ulertzea eta jardutea da hartzeko funtsezko baldintza, eta zenbat eta lehenago lortu helburuak, orduan eta gehiago osatuko ditugu arriskuak. Gutxieneko pentsioa lanbide arteko gutxieneko soldatari dagokio. Pero hay algo que hemos aprendido. Lo que falta por conquistar y poner fin a las amenazas que nos acechan es posible. Basta con cumplir una condición, la movilización unida y decidida. Y sabemos cómo llevarlo a cabo. Lo hemos demostrado, tenemos que ayudar a que lo entiendan otros y otras que no están hoy aquí. Nadie se arrepentirá por hacerlo y todos estaremos un poco más contentos. Hablar, explicar, comprender y actuar es el requisito esencial para crecer y cuantos más seamos, antes alcanzaremos los objetivos y ahuyentaremos los peligros. Gobernatzen duenak, gobernatzen duela pentsioak defendatu egiten dira. Gutxieneko pentsioa 1.080 euro orain. Pentsionistak aurrera. Gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Pensión mínima 1.080 euros, ya. Pensionistak aurrera.